abenduaren amairuko mobilizazioa kartara sozialaren mobilizazioa orkesteko batu gara hemen. Osasun krisiak lehendik zetorren sistemak ez duela funtzionatzen argi eta garbi utzi du. Estrukturala eta askotarikoa zen krisia azeleratuz eta bizkortuz. Zaintza krisia, lan harremanen krisia, garapen ereduaren krisia, babes sozialaren krisia. Horregatik, normalitate berria aldarrikatzen dugu. Herritar guztion eskubideak bermatuko dituen eredu berri bat. Gobernuek osasun krisiari erantzuteko hartzen ari diren neurrien oinarrian funtzionatzen ez duen sistemaren esentzia dago. Beraz, aurretik genituen gabez konpondu ez eta errepikatuko dira. Larrialdi testuinguru honetan herritarrak babes gabe utziz. Bihar, abenduaren 10a, giza eskubide nazioarteko eguna izango da eta eskubide guztiak guztiontzat aldarrikatu nahi ditugu. Euskal Herriko eskubide sozialen kartatik. Giza eskubideen aldarrikapen unibertsala eskuetan, EAEko eta Nafarroko gobernuei, ala nola Espainia zein Frantziakoei, bi galdera luzatu nahi dizkiegu. Lehenengoa, uste duzue giza eskubideen nazioarteko aldarrikapenean jasotakoa betetzen ari zaretela sustatzen dituzuen politika publikoen bitartez? Bigarrena, zer egingo duzue hain zuzen ere giza eskubideen aldarrikapen unibertsala jasotakoa betetzeko? Euskal Herriko eskubide sozialen kartaren konpromisoa aldarrikapen honetan azaldutako eta Euskal Herriko eskubide sozialen kartan jasotako eskubide zein askatasunak modu efektiboan betetzea da. Gaur egungo ordena guztiz eraldatuz. Horretarako, orain arte bezala, proposamenak egiten eta mobilizatzen jarraituko dugu. Guztiontzat eskubide guztiak bermatuko dituen eredu berria eraiki arte. Herritarron bizitza eta beharrak erdigunean jartzen dituzten lehentasunezko 9 aldarrikapen mai gaineratu ditugu. Besteak beste, fiskalitateari, zerbitzu publikoen garapenari edota prekaritatearekin amaitzeari dagozkionak. Gure ustez, urgentea da EAE zein Nafarroako aurrekontuen lehentasun hauek bermatzeko diru partida zehatzak, prozesuak edota errekurtsoak aurreikustea. Pasadan azaroan 28an, Nafarroan mobilizatu ginean, onartuko dian aurrekontuek ez dituztelako jasotzen Euskal Herriko Eskubide Sozialen kartatik, ez, mai gaineratzen ditugun aldarrikapenak, edo ez dijoazelako norabide hortan, ez. Bueno, alde batetik egoeraren larritasunari erantzuteko urrats sozialik ez da ematen, baina ez da ere, ez, hori albideratuko luken, eraldaketa fiskal sakon bat, ez. EAEen berriz, gobernuak abenduaren 17an aurkeztuko du aurrekontu proiektua legebiltzarrean. Izango dugu tartea zehatz-mehatz aztertu eta balorazio zehatzagoak egin ahal izateko, ez? Baina orain arte entzun ditugun adierazpenen arabera, ikusten duguna da ez dagoela inungo borondaterik neurri sozialak bermatzeko aurrekontu hauetan dotazioak handitzeko. Aldiz, iragartzen dutena da, ez, oraindik zehaztuta ez baldin badago ere, 2021-eko aurrekontuak, 2020-ko aurrekontuen oso antzekoak izango diala. Hau da, aurrekontu kontinuista batzuk edukiko ditugula, ez, eta 2020-an esaten bagenun aurrekontuek ez diotela ordungo behar sozialei erantzuten, pentsa, ez, erortzen ari denarekin 2021-eko aurrekontuak kontinuista badia, ze ondorio euki ditzaken. Hau da, izango dira aurrekontu batzuk ezer gertatuko ez balitz bezala, ez? Eta beraz gure ustez zoritxarrez aurrekontu hauek ez diote erantzungo herritarrontzat lehentasunezkoak dian beharrei, ez dituzte zerbitzu publikoa garatuko, ez dute babes soziala indartuko, ez dute kalitatezko enplegua edo enplegu duina bermatuko eta ez dute urratxik emango zaintza sistema publiko, unibertsal doako eta kalitatezko baterantz bidean, ez? Ziur gaude bide gurutze baten aurrean gaudela, ez? Orain erabakiko diala datozen urtetako politika fiskalak eta aurrekontu politikak, ez? Gure ustez garbi dago zein den gure gobernuak edo Eusko Jaurlaritzak kasu honetan egin duen autua, ez? Gure ustez, margen handia dago etekina dituzten enpresek zerga gehiago ordaintzeko
Eta hemen, bueno, ba, falta dana argi eta garbi borondate politikoa da, ez? Horregatik, bueno, ba, muga guztien gainetik iruditzen zaigu inoiz baino beharrezkoagoa dela kalera ateratzea, ez? Eta azaroaren 28an, ba, Iruñan egin bezala, abenduan 13an Bilbon, Donostin eta Gasteizen mobilizatuko gea. Bueno, ez, ba, ondasunak banatu, eskubideak bermatu, zerbitzu publikoak garatu, lehenik bizitza, lehen mapean, ez, eta herritar guztiei dei egiten diegu mobilizazio hauetan masiboki parte hartzera.